Lurralde garapenaren inguruan ari garenean e, uste dut e, ezinbestekoa dela gobernantza eredua ere bai e, lantzea. Hortaz eta, eta horregatik gure e, toki gobernantza eredua e, berpen, birpentsatu behar dugu. Eta zertara egokitu behar dugu alde batetik e, lurralde horekara, e, bestetik herritarrei zerbitzu publikoak efizientziaz eta eraginkortasunez ematera eta hori guztia lortzeko ezinbestekoa da subsidiaritate printzipioa garatzea. Hau da, erabakiak herritarrengandik gandik urbilen dauden instituzioek ematea beraz, munizipioak edo udalerriak indartu behar ditugu. Ez interesante ver que estos debates sobre sostenibilidad se producen en territorios como el País Vasco, En donde existen unas tradiciones que conllevan que este debate sea más importante que en otros territorios en donde hay una desvinculación mucho mayor con el propio, con el propio territorio. ¿no? Eh, estos debates son siempre los mismos entre lo que sería el medio urbano y el medio natural o el medio rural. Eh, y es cierto que aquí eh, existe una conciencia mucho mayor sobre la importancia del de medio rural y su integración con el medio urbano. Yo creo que el debate es global, pero desde luego la implementación de este debate es claramente local y un ejemplo muy, muy claro de este es precisamente este foro en el que estamos participando todos hoy. ¿no? Es posible la integración de lo rural y de lo urbano, es posible la sostenibilidad, pero desde luego requiere un esfuerzo desde lo individual hasta lo, hasta lo global. Nilanda ere, ere mutik natorren pertsona bezala, ba oso interesgarriak iruditu zaizkit, hemen azaldu dian perspektiba batzuk, ba bai ez, ba landa ere mukok garapenerako baitare sujeto lan hori eta eske lan hori edo ez dakit ez gure postura hori argi utzi behar hori baita ere, ba irian egia dalako azkenen, igual irian egiten dialako edo iriko ikuspuntuak e, gailentzen dialako gehien bat, eta ba pixka bat e, korrelazio hortan, ba berdintasun batera e, iristeko, ez da, baino bat batez ere nik azpimarratu nahiko nuke e, interesanteak iruditu zaizkitela baita ere iritik datozten e, perspektiba asko, ba, baita ere ruralari buruz nola ikustia gean, e, guk nola ikusten ditugun, bueno, elkar kidetza horretatik handa, torrela pixka bidea eta alde hortatikan e, oso interesgarria iruditzen zaitu lako ekimenak egitea, eta bueno, prozesu parte hartzaile lehontan, ba, itzez entzutea.